Kaixo, lan merkatuari erreparatuta ekingo diogu gaur aste ekonomiari. Lanbideren bulegoetan, erregistatutako langabezia 2 hilabetezkora egin ondoren, 1,4 murriztu zen maiatzan urte arteko tasan. Balio absolutuetan, maiatzeko erregistrorik txikiena izan zen 2008tik, bilakaera hori, emakumeen kolektiboaren portaera onaren ondorioa izan zen. Eta langabeziaren jaitzierak, gizarte segurantzako afiliazioan du isla. Maiatzan, muga historiko berri bat ezarri baitzuen, berriz ere, emakumeek gizonek baino parte hartze handiagoa izan zuten bilakaera horretan. Bestalde, Euskadiko industria produkzioa 1,4 murriztu zen apirilan, 2023ko aldi beraren aldean. Hala ere, ezen horrela izan lurraldeka, Bizkaiak eta Arabak atzera egin zuten. Gipuzkoak ordea ia 4 hobetu zuen bere industria produkzioa. Hurrengora arte.